Egun on danoi eta ongi etorri gaurko Gobernu Kontseiluaren osteko agerraldira. Gaurko kontseiluan lau gai jorratu ditugu eta horien inguruan informazioa emango dizuet. Lehenengoa atzo abian jarri zen errenta kanpaina. Bigarrena desgaitasunaren inguruko epea, gaur proba praktikoa egiten ari direna. Hirugarrena suhiltzaileen kamioi berriak eta laugarrena beti bezala, azken asteetan egiten ari geran bezala, gizarte politiketako partea gure baliabideetan. Gai horiekin hasi baino lehen, COVID-19 gurera etorri zenetik ohikoa den bezala, oroitzapen batekin hasi nahi nuke, edo gutxienez oroitu hildakoak, gertukoren bat galdu dutenak eta gaixorik daudenak. Gipuzkoako Foru Aldundiaren izenean gure animoak eta gure elkartasuna guztiei. Bestalde, bestelako ondorioak jasan dituztenei ere gure animoak helarazi nahi dizkiegu, kolpe ekonomikoa jasan dutenak edo gertukoak ikusi ezinik daudenak, etxekoak, senitartekoak ikusi ezinik daudenak COVID-19 ondorioz hartutako neurriak direla eta. Aldi berean, Gipuzkoako Foru Aldundiaren aitortza normala den bezala lehenengo lerroan lanean ari diren guztiei, alegia borroka honetan lehenengo lerroan lanean ari diren guztiei ere gure aitortza egin nahi diegu profesional eta langile horiei guztiei. Eta hemendik aurrera, askotan galdetzen duzute, baina guk ez daukagu ezta ere formula magikorik, badakigu zer daukagun esku artean, ezagutzen dugu COVID-19, ezagutzen ditugu bere ondorioak, bai osasun ikuspegitik eta baita ekonomia ikuspegitik ere, eta hor ez dago formula berezirik, gutako bakoitzak ahaleginari eutsi behar dio, txertaketa prozesuak aurrera egiten duen bitartean. Ziurgabetasunez betetako agertoki batean gaude eta gutako bakoitzak eskura daukana da dauden neurriak betetzea eta horrekin bere buruari eta inguruari ere mesede galanta egingo dio Osakidetzak txertaketa prozesuarekin jarraitzen duen bitartean. Lau gai beraz, gaurkoan aztertu ditugunak eta zuei berri eman nahi dizuegu. Lehenengo errenta kanpaina, dakizuenez atzo abian jarri zen errenta kanpaina. Autolikidazio proposamenak onartzeko epea beraz, atzo abiatu zan, badakizue 258.000 autolikidazio proposamen bidali ditugula, atzo lehenengo eguna izan zen eta lehenengo 24 ordutan 40.342 proposamen onartu zituzten gipuzkoarrek. Bidalitako proposamenen %15,6. Inoizko zifrarik altuena da. Lehengo urtean baino 2.937 gehiago dira, 7,8ko igoera izan dute 2020arekin alderatuta. Jakinik, lehengo urtean COVID-19aren eraginez ere aldaketak egin behar izan genituela eta sekulako bultzada eman geniola autolikidazio proposamen kopuruari. Eta aurreko urtean, atzeratuta egonda, errenta mekanizatuaren aukera, sekulako igoera izan zuten autolikidazio proposamen hauek, baita online bidez egiteko, bestelako bideek ere, eta hala eta guztiz ere aurten eskaera kopuru hori igo egin da, edo behintzat abiadura igo egin da. Lehengo urtean baino 7,8 gehiago lehenengo egunean bertan. Horietatik 37.577 itzultzera izan dira, 28,8 milioi euro. Badakizue, errenta kanpainan jasotzeko denean edo likidazioa jasotzeko denean egun gutxien buruan edo bueltan, ordaintzen zaizkiela, eta gainontzekoei, alegia 5.765ek ogasunari ordaindu egin beharko diote. 4,9 milioi euro izango dira. Beraz, kanpainaren lehen eguneko saldua 23,9 milioi eurokoa da, Gipuzkoako Foru Aldundiak ordaindu behar dituenak, gipuzkoarrei itzuli behar dizkienak. Egutegiari dagokionez, badakizue beraz atzo hasi zela eta ekainaren 30ean bitartean errenta kanpaina abian egongo dela, atzo autolikidazio proposamenak onartzeko epea abian jarri zan, apirilaren 15ean zergabidearen bitartez errenta aitorpenak aurkezteko aukera izango dute gipuzkoarrek, alegia autolikidazioa jaso gabe zergabidearen bitartez errenta, aitorpena egiteko aukera izango dute. Apirilaren 16ean errenta mekanizatua egiteko lekua, reserbatzeko txanda. Aukera izango dute, beraz, apirilaren 16tik aurrera txanda erreserbatzeko aukera egongo da, eta apirilaren 19an bulegoak irekiko dira errenta mekanizatu hori burutu ahal izateko. Azpimarratu nahi duguna, Gipuzkoako Foru Aldundiak azpimarratu nahi duena, 200 lagun izango ditugu ogasunean, Gipuzkoako Foru Aldundian buru belarri honetan lan egiten. Alegia, 200 langile izango ditugu errenta aitorpenak egoki kudeatu ahal izateko eta gipuzkoarrei ahalik eta zerbitzu onena emateko. COVID-19aren eraginez, lehengo urtean bide digitalak nabarmen hazi ziran eta guk erronka horri heldu nahi izan diogu, eutsi egin diogu bide berri horri, eta teknologia berriak eta bide digitalak horiek dira etorkizuna, baina hala eta guztiz ere errenta mekanizatuaren beharra badute gipuzkoar asko eta askok, eta beraz hiru bide horiek erabiltzen jarraituko dugu. Helburua hauxe izango da, beti ere ahalik eta zerbitzu onena emateko. Bigarren gaia gaurko gobernu kontseiluan jorratu duguna, desgaitasunaren inguruko EPA. Badakizue lehengo urteko azaroan desgaitasun intelektuala zeukatenek aukera eduki zutela lehenengo aldiz Gipuzkoako Foru Aldundian plaza bat lortzeko, egin zuten proba teorikoa, 152 pertsona zeuden proba hartara deituak, eta 178 lagun horietatik, 152 lagun horietatik barkatu, 138k pasa zuten, eta orain proba teknikoak edo proba praktikoak egiteko denbora dute. Bai esan, 3 plaza direla eskaintzen direnak, artxiborako, zerbitzu orokorretarako, baina hala eta guztiz ere, plaza eskuratzen duten guztiek edo azterketa gainditzen duten guztiek, nahiz eta plaza ez eskuratu, 3 plaza horiek ez eskuratu, lan-poltsan sartuko direla eta beraz aukera edukiko dutela lan egiteko Gipuzkoako Foru Aldundian eta baita gainontzeko administrazioetan ere. Alegia beste administrazio publiko batek beharra izango balu desgaitasun intelektuala duen bat kontratatzeko eta eperik abian jarri ez badu, Gipuzkoako Foru Aldundiko lan-poltsa erabili ahal izango du. Hala eta guztiz ere, bai esan, administrazioren batek epe bat abian jarri nahi izango balu desgaitasun intelektuala duenen bat kontratatu ahal izateko, kontratatzeko Gipuzkoako Foru Aldundiak bere ezagutza eta bere praktika noski haien eskura jarriko du. Izan ere, Gipuzkoako Foru Aldundiak lan hau ez du bakarrik egin, elkarlanean oinarritu du, hasiera hasieratik inguruko elkarteekin lankidetzan, lan egin genuen, alegia Atzegi, Gautena, Ortzadar, Gureak, Febas eta Elabe elkarteekin batera egin genuen lanketa hau guztia, delikatua zalako eta benetan gauzak ondo egin nahi genituelako, baita Uliazpia erakunde autonomioarekin eta noski, eta nola ez, gizarte politikako departamentuarekin, bereziki balorazioak egiten dituztenekin. Beraz, guztiei gure eskerrak eman nahi dizkiegu, hau guztia abian jartzeko ezinbestekoak izan direlako eta gauzak txukun egin ahal izateko. Gaur bertan, beraz, lehen esaten nizuen bezala, proba praktikoa dute, datozen egunetan bigarren proba praktiko bat egingo dute Kursaalen, eta gero joango dira Gipuzkoako Foru Aldundian lanean hasten. Baina bai esan, nahiz eta plaza horiek orain abian jarri, orain arte ere desgaitasun intelektuala duten langileak izan ditugula gure artean eta izaten jarraitzen dugula, eta oso esperientzia positiboa izan dela Gipuzkoako Foru Aldundiarentzat. Ez bakarrik langileentzat, baita Gipuzkoako Foru Aldundiarentzat ere. Eta hori esanda, baita ere azpimarratu nahi nuke Gipuzkoako Foru Aldundiak apustua egin duela berdintasun aukera horren inguruan. Legealdi honetan hasieran esan genuela gure erronka nagusia izango zela Gipuzkoa izatea desberdinkeria gutxien zuen lurraldea bilakatzea Europan eta hortaz munduan, eta erronka horri eusten diogula, eta horren adibide bada hau ere. Konpromisoa irmoa daukagu beraz aukera berdintasunaren inguruan. Hirugarren gaia gaurkoan jorratu duguna. Suhiltzaileen zerbitzurako bi kamioi berriren lizitazioa abian jarri dugu. Badakizute suhiltzaileen kamioiek sekulako inbertsioa suposatzen dutela dirutan. Bi kamioi dira, bi ibilgailu autoeskailara, 1,6 milioi euroko lizitazio oinarrizko aurrekontua dute bi kamioi hauek. Bai aipatu, araudi eta behar berrietara egokitutako kamioiak izango diala, Irun eta Ordiziako parkeetan beharko ditugu bi kamioi hauek, bana parke bakoitzera noski, eta hor gure zerbitzua oso eraginkorra da, Gipuzkoako Foru Aldundiak eskaintzen duen zerbitzua emergentzia alorrean, suhiltzaileen alorrean oso eraginkorra da, baina zerbitzu hori eraginkor izaten jarraitzeko etorkizunari begira, inbertsioak egiten jarraitu beharrean gaude eta horregatik, eusten diogu ahalegin honi. Laugarren gaia, ohikoa den bezala, gizarte politikako partea, gure baliabideetan noski COVID-19ak eragina du. Zorionez, azkeneko asteetan sekulako aldea egon da txertoari esker, baina guk ere jarraitzen dugu lanean. Badakizue, Segurako egoitzan 24 kasu ditugula, diagnostiko positiboarekin, baina zorionez ez daukate inolako sintomarik eta oso ondo daude. Horiek Eibarko COVID-19 zentroan ditugu, gainontzekoengandik apartatu behar izan ditugulako, baina bai esan positibo izan arren sintomarik ez daukatela eta oso ondo daudela 24 egoiliar horiek. Adinekoen egoitzetan langileei dagokienez, egun 13 langile dauzkagu diagnostiko positiboarekin, Gipuzkoako 7 egoitzatan. Eguneko zentroetan, gainontzeko baliabideei dagokienez, azken astean positibo bat atzeman da, desgaitasuna dutenei arreta emateko zentroetan ez da positiborik atzeman azken astean, gizarte inklusioan azken astean 7 positibo atzeman dira eta adingabeetan positibo bakar bat azken astean. Dakizuenez, PCR probak egiten jarraitzen dugu, nahiz eta txertaketa prozesuak aurrera egin PCR probak egiten jarraitzen dugu, eta 118.358 proba egin ditugu DIArekin elkarlanean azkeneko asteetan. Txertaketari dagokionez, bi dosiekin txertatuta daude Gipuzkoako egoitzak, adinekoen eguneko zentroak eta desgaitasuna eta osasun mentaleko zentroak. Horiek bi dosiak jaso dituzte. Dosi batekin zentro okupazionalak, inklusioa eta adin txikikoetako adin txikikoak, langileak noski. Orain arte jarritako dosiak egoitza kontatu gabe, guztira 9.302 izan dira, AstraZeneca 1.600, Pfizer 7.702. Bi dosiak jasotako lagunak 3.392 dira eta dosi bat jasotakoak 2.518 lagun. Egoitzaz aparte noski. Eta hemendik aurrera ere, orain arte egin dugun bezala Osakidetzarekin elkarlanean jarraituko dugu eta noski Osakidetzak ezartzen dituen neurriak betez eta ezartzen dituen irizpideak betez ezin liteke beste modu batera ulertu. Bien, y resumiendo en castellano, en el Consejo de Gobierno de hoy hemos abordado 4 temas. El primero de ellos tiene que ver con la campaña de la renta que arrancó ayer, el segundo con la OPE de discapacidad intelectual, tercero, compra de nuevos camiones para servicio de bomberos de Guipúzcoa y cuarto, el parte habitual de los recursos de Guipúzcoa en relación al COVID-19. El primer punto, la campaña de la renta arrancó ayer con mucha fuerza. Se han enviado 258.334 propuestas de liquidación y de ellas se han aprobado ya 3.000 el día de ayer. 3.000 más, perdón, que el 2019, porque fueron 40.342 las aceptadas durante el día de ayer. Es decir, un 7,8% más que el año 2019, que, como saben, se apostó entonces ya por la digitalización y por las nuevas tecnologías y, a pesar de ello, este año, a pesar de tener mayor definición en relación al servicio que íbamos a ofrecer, porque era posible, no así el año pasado, se ha incrementado en un 7,9% el número de autoliquidaciones que se han aprobado ya el primer día. Es la cifra más alta en toda la historia de la Diputación Foral de Guipúzcoa. De todas ellas, es decir, de 40.342 propuestas que se aceptaron en el día de ayer, 34.577 fueron para devolver a la persona contribuyente, 38,8 millones de euros, 5.765 declaraciones fueron para ingresar en Hacienda con valor de 4,9 millones de euros. Recordar también otros plazos que tenemos. Saben que la campaña de la renta durará hasta el 30 de junio. Ya el 15 de abril se abrirá el plazo para presentar las declaraciones de la renta a través de Zergabidea, es decir, a través de Internet. El 16 de abril se podrá reservar ya plaza para la presentación de la declaración de la renta de manera mecanizada, abriendo las oficinas el 19 de abril. Sí queríamos subrayar que hay 200 personas haciendo esta labor en la Diputación Foral de Guipúzcoa, en el Departamento de Hacienda, ofreciendo el servicio de máxima calidad a la ciudadanía de Guipúzcoa. Está funcionando bien, saben que hemos apostado por las nuevas tecnologías y también por las vías digitales. En cualquier caso, todavía sigue habiendo gente que necesita presentar su declaración de la renta de manera presencial, de manera mecanizada. Por lo tanto, también, evidentemente, seguimos con esta posibilidad, puesto que no podemos dejar a nadie de lado, a pesar de la apuesta inequívoca de la Diputación por las vías digitales y por las nuevas tecnologías. Segundo tema que hemos abordado en el Consejo de Gobierno de hoy tiene que ver con la OPE de discapacidad intelectual. Saben que en el mes de noviembre se presentaron 152 personas a la primera prueba teórica, 138 personas superaron aquella prueba y ahora tienen 2 días para el examen práctico, que se está celebrando hoy en Ficoba y en los próximos días en el Kursaal en Donostia. Es un hito muy importante para la Diputación porque es la primera vez que creamos plazas expresamente para este colectivo de discapacidad intelectual, a pesar de que tenemos ya gente que está trabajando en la Diputación Foral de Guipúzcoa y está siendo una muy buena experiencia tanto para estas personas como para la propia Diputación, e insistir por parte de la Diputación en la igualdad de oportunidades para todas las personas, para que Guipúzcoa sea, tal y como indicamos al principio como reto fundamental, el territorio con menos desigualdades de Europa y, por tanto, también del mundo. Decir, por otra parte, que estas personas que vayan a superar las pruebas prácticas y teóricas, que no vayan a conseguir una plaza, van a formar parte de la bolsa de trabajo de la Diputación Foral de Guipúzcoa, van a poder trabajar no solamente en esta institución, también en el resto de instituciones que así lo quieran. Van a poder utilizar el resto de instituciones la bolsa de trabajo de la Diputación Foral de Guipúzcoa. Y si quieren crear plazas mediante una OPE para contratar a personas de este colectivo, vamos a poner, evidentemente, nuestro conocimiento y nuestra práctica a su servicio, puesto que todo este trabajo nosotros lo hemos hecho de manera colaborativa desde el inicio con Atzegi, Gautena, Ortzadar, Gureak, FEVAS y ELABE, por supuesto también con Uliazpi de la Diputación, el organismo autónomo, y con el Departamento de Política Social para acertar en el camino y para acertar en la manera de realizar esta convocatoria. Tercer tema que hemos abordado en el Consejo de Gobierno de hoy tiene que ver con la licitación de 2 vehículos autoescalera para el servicio de bomberos y bomberas de la Diputación Foral de Guipúzcoa. El presupuesto base es de 1,6 millones de euros, IVA incluido. Serán para los parques de Irún y de Ordizia. Tenemos que seguir adecuando nuestros servicios, tenemos que seguir mejorando nuestra experiencia, nuestro servicio a la ciudadanía. Por lo tanto, tenemos que seguir invirtiendo en este ámbito que ofrece un excelente servicio de calidad a la ciudadanía de Guipúzcoa, y tenemos que garantizar la calidad de los servicios y tenemos que seguir, por tanto, haciendo inversiones en este ámbito que ofrece un servicio, insisto, muy eficaz. Cuarto tema que hemos abordado en el Consejo de Gobierno de hoy, y ya el último, tiene que ver con el parte del COVID-19 en relación a los recursos de la Diputación Foral de Guipúzcoa. En este momento, el tema que ha sido siempre prioritario para la Diputación Foral de Guipúzcoa, es decir, las residencias de personas mayores, las personas más vulnerables frente a la enfermedad. Saben que prácticamente todas ellas han sido vacunadas, por lo tanto, eso ha dado muchísima tranquilidad tanto a ellas mismas como a sus familiares y, evidentemente, al personal de las residencias y a la Diputación Foral de Guipúzcoa. En cualquier caso, en este momento hay 24 casos positivos, 24 personas que tienen un diagnóstico positivo frente al COVID-19, pero que no han desarrollado ningún síntoma y que se encuentran muy bien. Estas personas son de la residencia de Segura de Guipúzcoa, pero están en este momento ingresadas en la planta sociosanitaria de Eibar, puesto que es la manera que tenemos de actuar, un protocolo para también proteger al resto de personas usuarias. En relación al personal, en este momento tenemos a 13 personas con diagnóstico positivo en 7 residencias de Guipúzcoa. Seguimos, por tanto, haciendo un gran esfuerzo en la detección de la enfermedad, en la detección de estos casos positivos. Seguimos haciendo PCRs en colaboración con la DIA y hasta la fecha hemos realizado 118.358 pruebas. La vacunación, muy importante en este momento, evidentemente. Tenemos todas las residencias ya con las dos dosis inoculadas, también los centros de día para personas mayores y de discapacidad y de salud mental. Por otra parte, han recibido una única dosis los centros ocupacionales de inclusión y servicios de atención a menores. Y por otra parte, también señalar, como no puede ser de otra manera, que esto lo estamos realizando en colaboración con Osakidetza, siguiendo siempre y en todo caso en las directrices que fija desde el punto de vista de salud pública, evidentemente. Eta honekin gaurko gaien inguruko informazioa bukatuko nuke, baina bestelako galderaren bat edo izango bazenute, edo zehaztasunen bat beharko bazenute, erantzuteko prest naukazue, ahal dudan neurrian. Eskerrik asko. Bai, egun on. Arabak eta Bizkaiak dagoeneko jakitera eman dute, martxo arteko zergaren diru kopuru metatua zein izan den, ez dakit Gipuzkoa horretarako moduan den. Aurrerago emango dugu honen berri. Nik uste biharko egunean bertan emango dugula informazio honen berri. Bihar asteazkena, hauxe da, bihar emango dugu honen berri. Sí, con relación a que Guipúzcoa ya está en rojo, es el territorio con más municipios en rojo. En fin, ¿qué valoración hace la Diputación respecto a esta situación epidemiológica, que es la más grave de Euskadi? Evidentemente, la Diputación Foral de Guipúzcoa ve estos datos con máxima preocupación y, como les decía al inicio, nosotros tenemos dos medidas para hacer frente al COVID-19 en este momento. Por una parte, el esfuerzo individual de todas las personas para hacer frente a la enfermedad, para ponerle freno a la enfermedad, es decir, cumplir con todas las medidas de protección, socializar lo menos posible, evidentemente el uso de máscaras y demás, y por otra parte, seguir avanzando en la vacunación. Pero eso también saben que tiene sus limitaciones y que no podemos contar con ella de la manera en la que quisiéramos. Por lo tanto, mientras avance la vacunación, que todos esperamos que sea rápida, tenemos que seguir cumpliendo todas las medidas de protección para ponerle freno al COVID, porque conocemos la enfermedad, sabemos cómo se mueve, sabemos también, porque lo vemos con nuestros propios ojos, que la gente se ha relajado o le ha perdido miedo a la enfermedad, y la enfermedad sigue estando aquí y tenemos que seguir protegiéndonos, porque la enfermedad, el COVID-19, provoca muerte, provoca enfermedad y provoca también un impacto en la economía muy considerable. Por tanto, no se le puede perder el miedo a la enfermedad porque todavía sigue entre nosotros y el proceso de vacunación todavía seguirá y necesitará un tiempo. La Diputación es favorable a mantener también el estado de alarma, como ha reclamado el lehendakari Urkullu, y se reúne el labi técnico. No sé si se va a abordar esta situación. Hoy se reúne el labi técnico, harán una valoración que suelen hacer de manera habitual para saber cuál es la evolución de la enfermedad. A partir de ahí, como nosotros como Diputación Foral de Guipúzcoa no tenemos ninguna competencia en este ámbito, como ustedes lo saben, pero en cualquier caso lo que sí consideramos es que tenemos que tener todas las herramientas en nuestra mano para ponerle freno a la enfermedad y para hacer lo posible para que su evolución no sea positiva. Por lo tanto, lo que haga falta. Todo lo que haga falta. Bai, atzo lehendakariak esan zuen neurriak ez direla lasaituko, ez direla relaxatuko, eta diputatu nagusiak urrats bat gehiago eman zuen eta eskatu zituen neurri zorrotzagoak. Ez dakit zehaztu daitekeen zein izan daitezkeen neurri zorrotzago horiek. Atzo lehendakariak esan zuen zorrozten joango zala edo ez zuela pentsatzen udaran lasaitasunik egongo zanik aurreko udararekin alderatuta, seguraski zorrotzagoa izango zela, eta diputatu nagusiak esaten zuena zan, ikusita garapena zein dan, gaixotasunaren garapena zein dan, eta COVID-19aren hedapena zein dan, neurriak zorrozten joan beharko genukeela. Nik uste dut hori, momentu honetan, ikusita zein egoeratan gauden, ikusita Gipuzkoa nola dagoen, ikusita Gipuzkoako hainbat eta hainbat herri nola dauden, zentzuak esaten duela, gaur egun indarrean dauden neurriak betetzen ez diren heinean, seguraski gogortzera joan beharko degula. Baina hori labi teknikoak aztertuko du gaur, eta labi teknikoak labi politikoari bere proposamena egingo dio. Baina argi dago, ikusita gaia nola dagoen, ikusita hedapena nola dagoen, gutako bakoitzak eskura duela ahalegina egitea frenoa jartzeko COVID-19ari. Hori, zentzuak berak esaten du. Txertoa badator, baina ez nahi genuken ritmoan, dosiak ez direlako iristen nahi dugun kopuruan, baina bitartean gutako bakoitzak ahalegin hori egin behar du. Beraz, hasieran esaten genuen COVID-19aren inguruan ahalegin individuala eta kolektiboa, baina biak eskutik joan behar dira, bestela jai daukau. Orduan, eusteko eskatuko genieke gipuzkoarrei. Badakigu egoera gogorra dela, nekatuta gaudela danok, baina batzuk ahaleginari eusten diote, beste batzuk ez hainbeste, eta justu izan behar dugu, ze COVID-19ak ez du begiratzen. Eta edonori kalte egin diezaioke COVIDak. Bien, el sentido común dice que viendo cómo está Guipúzcoa, en qué situación se encuentra, viendo también cómo se encuentran muchos municipios de Guipúzcoa, si las medidas de protección que tenemos hoy en día en vigor no se cumplen, el sentido común dice que habrá que endurecer estas medidas en caso de que así lo vea el LABI técnico esta tarde, porque hace no solamente una valoración de los datos diarios, sino también una proyección de cómo puede ser la evolución de cara a los siguientes días. Por tanto, el LABI técnico propondrá algunas medidas y el LABI político decidirá. Pero, insisto, más que estar mirando qué es lo que pueden decidir, está en manos de cada una de nosotras, está en manos de cada uno de nosotros ponerle freno al COVID-19 cumpliendo con las medidas de seguridad que ya están establecidas y que son difíciles de llevar a cabo, es decir, que son exigentes. Hay mucha gente que cumple con ese nivel de exigencia y a otras personas que no, pero lo pagamos todas. Por lo tanto, pediría a la ciudadanía de Guipúzcoa que siga siendo solidaria, porque en general lo es, que siga siendo solidaria, porque cumplir las medidas de protección es ser solidario en este momento. Y respecto a las vacunaciones de los recursos sociales, ¿cómo va? ¿Cómo se está produciendo? En fin, ¿cuáles son un poco los plazos? Bueno, en realidad, nosotros en este momento, tal y como ya estamos acostumbrados durante este año, pues estamos gestionando la incertidumbre. Estamos en colaboración con Osakidetza, Osakidetza tampoco lo tiene todo en su mano, por lo tanto, las vacunas se van inoculando cuando vayan llegando en función de la disponibilidad que haya, en función de las directrices que vengan de las franjas de edad y también, evidentemente, primero a los colectivos de personas usuarias de nuestros recursos, en función de la edad que tengan. Por lo tanto, estamos acostumbrándonos a gestionar los cambios constantemente. Pero tenemos que proteger a la ciudadanía y, evidentemente, a las porcentaje ya de vacunación que se puede definir, que se puede decir. Si tenemos un porcentaje de vacunados de los usuarios. Bueno, las personas, bueno, como les decía, yo creo que he dado los datos anteriormente, pero sí se los voy a recordar en relación a las personas usuarias de los centros de los recursos de Guipúzcoa, todas las residencias de personas mayores han recibido ya las dos dosis, también los centros de día de personas mayores, así como los servicios de discapacidad y salud mental. En relación al resto de los recursos, han recibido una dosis en los centros ocupacionales, en inclusión y servicios de atención de menores. Cifras sin contar con las residencias, porque esas cifras las conocen y no las tengo ahora a mano, pero sin contar con las personas usuarias y también personal trabajador de las residencias, hasta la fecha se han puesto 9.302 vacunas, entre personas usuarias de los servicios de la Diputación. De ellas, 3.392 han recibido ya las dos dosis y 2.518 han recibido una única dosis. Todas aquellas personas que han recibido la Pfizer no van a tener ningún problema y las que hayan recibido la AstraZeneca en función de la franja de edad que tengan, en los próximos días también tenemos AstraZeneca, lo que tiene es que, la segunda dosis se inocula a la duodécima semana, por lo tanto hay tiempo también para abordar cómo hay que hacer o en qué momento hay que inocular esa segunda fase, por lo tanto tenemos cierto margen de maniobra en ese aspecto. Dentro de la incertidumbre general tenemos cierto margen de maniobra, puesto que entre la primera y la segunda dosis tienen que pasar 12 semanas. Bestelako galderarik? Ez? Honekin bukatuko genuke. Beraz, eskerrik asko guztioi eta egun ona izan dezazuela.